Eta hirugarren azken tandan, ja, ageteko txalupak eukikoz, Zumaia, Portugalen de Zierpena, San Juan, Kaiku eta Bermeo. Bueno, ikusten dozue Zumaixarrak ja prez da zela. Hortakauz ja, Zumaixarrak martxan. Eta bigarrena irteeri hartzen, tanda honetan, Portugalete izango da. Eta Portugalete bere lehen palanak emoten dut zuzen bizarti, Zierpena dakagor, Zierpena izango da, hirugarren urtengo da bena, tanda honetan. Eta ikusten dozuen modure, euran atzetik hurbiltzen, San Juan. Zierpena ja bere arrankadan, San Juan baliza hurbiltzen eta euran atzetik Kaiku bere prez ja. Eta San Juan Darrak urten eta euran lehenengo palanak emoten da zen bizarti, Kaiku ikusten dugu hor, beran estatzi hartzea ja. Eta Kaiku ondoren Bermeo izango da, gaurko hirugarren eta azken txandonetan irtegi hartuko da azken txalopi. Beraz, laster, azkanetoko tanda honetako txalopa guztik eukikoz martxan. Eta horri ikusten duz, Kaikutarrak martxan. Eta hirugarren tandonetan azkan urtengo da txalopi, Bermeo izango da. Hortazea prestatzen duen irteeri. Eta laster, tandonetako lehenenguko ziagogako denbora jakitzeko modure gogoaz. Eta Zumaixana izango da lehenengoko denbori. Kontenuki Zumaixa, Portugalete, Zierpena, San Juan, Kaiku eta Bermeo. Dizela, hirugarren eta azken txanda honetan parte hartzen daren txalopak. Eta ja Bermeo dakau martxan, beraz, txalopa guztik martxan dakauz.
Para Sumaya. Eta Portugalete bere lehen baladak emoten duten bitxartin, zirbena. Baixo. Bai. Vale. Zurekin dantzatu nahi nuke Izki moldatzen banaiz ere Zurekin dantzatu nahi nuke Zure oinak ezin bestera Zapaltzeko beldurrik gabe Zurekin dantzatu nahi nuke Ezagutzen ez garen arren Plazer handia litzateke Nire bihotza berze Zapaltzeko beldurrik gabe Beldurrik gabe Berze Beldurrik gabe Zurekin dantzatu nahi nuke Rock and roll bat gau ilunean Zurekin gustora ekingo nuke Dizela, hirugarren eta azken txanda honetan, parte hartzenaren txalupa. Eta Sumasan denpori egoteko preste konpodaz. Eta 5 minutu, 06 segundu, 5:06. 5:06 tiempo para Sumaya. Portugaleten denbora 5:01. 5:01 tiempo de Portugalete.
Zierbenaren denborak 5:10. 5:10, tiempo de Zierbena. Zein tren geltokitan ahaztu nuen nire izena Zein eserlekutan lozorrotu zen nire jakimina San Juanen denbora 5:08. 5:08 para San Juan. Eta gero berandu nator beste behin ere nire galderak errendaude berandu nator ez aldut inoiz ikasiko iragana zaikutu zarretan Dani maitasun kontu txikitan akortu nuen Iemezua berandu nato Keikuren denbora 5:10. 5:10 para Keiku. ¡Vamos allá! ¡Vamos allá! Bermeo, Lenciagoan 2:03. 5:03 para Bermeo en su primera ziagoga. Zumaizarra, euren bigarren ziagogiak ikusi dauzen bitxartin. Eta Zumaiaren denbora bigarren ziagogetan. 29 para Zumaia. ¡Venga, Mutilla, venga! ¡Venga, San Juan, venga! Eta Sanjuantarrak ikusten zuten. Eta Kaikutarra dago, euren bigarren. Atzo bihotzian izar bat lertu zitzaidan Atzo sabelian amets egin zen gorputza Atzokoan Eta Zumaizarra ikusten duzuen, euren bigarren ziagogekin datoz. Atzokoan sabelian
Zubaizarrak gure bigarren ziamugi hartzen ikusi dut Zebizarbi. Eta Zubaiaren denbora bigarren ziamugo honetan 10:24, 10:24 para Zubaia. Begietan antzi zitzaizun zerua. Eta Portugalete ikusten dugu hurbiltzen. Bigarren maniobra hurbiltzen Portugalete. Espainetan loratu genuen biarra. Atzokoan bizarro lertu zitzen. Eta Portugalete denbora 10:15 para Portugalete. Zierbena ikusten dugu. Hemen hurbiltzen bere bigarren ziamuga. Eta Zierbenaren denbora 10:35, 10:35 para Zierbena. Eta Zaguandarrak ikusten duz hemen. Eta hor ikusten duz, Zaguandarrak euren bigarren ziamugo horretan. Eta Zaguandarrantza denbora 10:20, 10:20 para San Juan. Eta kaikutarrak datoz hemen eurak bigarren ziamugi bilek. Eta hor ikusten dugu, kaikutarrak euren bigarren ziamugi moten. Eta eurantzak denbori 10:33, 10:33 para kaiku. Eta Bermio ikusten dugu hemen hurbiltzen. Eta hor ikusten duz, ontsa bertan euran bigarren maniobri moten. Eta 10 Bermio bilaren denbori, 10
10 tiempo para Bermeo en esta segunda ciaboga. Zenbat aldiz esan beharko dugu oraindik. Zenbat aldiz esan beharko dugu oraindik. Ezin betiko dela tasun honen indarra ilezkorra dela ilezkorra dela ilezkorra dela. Eta hirugarren ziabogako denborakin hastegaz. Zumaia, 15:56. 15:56. Tiempo para Zumaia en esta tercera ciaboga. Portugalete, bere bigarren ziabogan, 15:41. 15:41 para Portugalete en su tercera ciaboga. Gauean barrena nabil bila bidean zarela
norbait eta iluna zure izenik ez daki. Txik daude gutunak zure, txik daude oheak zure, bete gabe. Zierbenaren hirugarren zerrako denbora, 16-10, 16-10, tiempo para Zierbena. San Juanetza, hirugarren ziagoan, 15-43. San Juan, 15-43. Amets baten xerka, joan doana datorrena doa. Txik daude kaleak dugabe, txik daude hiriak dugabe. Txik daude gutunak zugabe, txik daude oheak zugabe, bete gabe orenak zugabe, txik daude kaleak zugabe. Badago eguna eta lura, kantu bat da herri baten kanta. Izan arte txik daude gutunak zugabe. Keikuren denbora hirugarren ziagoan, 16-08, 16-08 para Keiku la tercera ziagoa. Eta perdeo del Puri. Bakola, Bakarri. Bakarri. Eta bere del Puri, 15-32, tiempo para Bermeo. Eta Zierbena izango da Urrengo txalopi barra musturretik hurbiluko askune. Ya revivido. ¿Ya han comido? Eta pena, ben ikusten du. Zierbenako mutilak ikusten du, jardun garatzen. ¡Venga, mutilla, venga! Ikusten du, Zierbenako mutilak. ¡Más que parada! ¡Venga, chavales! Eta euren azken esfortzu etxen, haupa mutilak. Beraz, Kaiku eta Bermeo izango deiz. Urrenako.
hor ikusten dugu. Venga Bermeo, vamos arriba, vamos. Venga Bermeo. Eta oso hurbil Bermearrak hemen ikusten dugu Bermeoko trainerue. Venga Bermeo. Opa, mutilak! Eta Zumaixa ikusi dugu helmugaratzen, eta bere denpori 21, 16, 21, 16, 11 tiempo para Zumaia. Eta Portugalek ikusten dugu hurbiltzen. Haupa Portugala. Euren azaleko paradak emoten. Eta Portugaletentzat 20, 49, 21. 20, 49, 21 tiempo para Portugalete. Eta zierbena izango da urrengo txalopi barra musturretik urbiluko dazune. Eta hemen ikusten duz zierbenako mutilak ikusten duz helmugaratzen. Haupa mutilak. Hor ikusten duz zierbenako mutilak euren askarrikuko azken paladak ekoten. Eta euren denpori 21, 25, 29. Tiempo para Zierbena 21, 25, 39. Eta Sanjuandarrak bize bitxarri ikusten duz euren azken esfortzu ditzen, haupa mutilak. Eta Sanjuandarrantzat denpori 20, 49, 61. Tiempo para San Juan 20, 59, 61. Beraz, Kaiku eta Bermeo izango diz, urrenak urbilduko gaztuzenak, hor ikusten duz Kaikutarrak, haupa mutilak, eta oso urbil Bermearrak hemen ikusten duz Bermeoko trainerue. Hemen dakau Kaiku, bere azken paradetan 21, 22, 26 Kaikurentzat, 21, 22, 36 para Kaiku. Eta Bermeo bere azken paradetan. Eta momentu batetik bezea Bermearren denpori edukiko 20, 41, 20, 41, 74 tiempo para Bermeo. Beraz, zer esanik ez, denpora aurreik ikusitxe, Bermeo izan dara, gaurko estropadan denporaik onena irabela, 20 minutu, 41 segundu eta 74 eurenekoaz, izan da gaurko irabazli ezia, que ha sido Bermeo, con un tiempo de 20 minutos 41 segundos y 79 centésimas, la embarcación que ha realizado el mejor tiempo en esta quinta regata Antiguo Coama. Bigarren, San Juan, hirugarren, Deustu, laugarren, Zumaia, bosgarren, Ondarru, seigarren, Kaiku, zazpigarren, Zierbena, zortzigarren, Hondarribi, bederatzigarren, Orio, amargarren, Izuntza, amaikagarren, Oiartzungo, itxaslakurrak, amabigarren, Zumaia be, amairugarren, Arkote, amalau, Donostiarra be, amabosgarren, Zarautz, amaseigarren, Bermeo Mundaka, amazazpigarren, Getxo, amazortzigarren, Lutxana, 19garren, Ibaika, 20garren, eta Kaiku be, 21garren. Beste bai,
Eskerrik asko parte hartu zuen guztioi eta estropada hau, bosgarren antiguako ama, estropada hau ikustea urbildu zarien guztioi. Beste bai, urrengo bate arte. Ondo segi.